Lehen balorazioa da, ez gaituela kontsolatzen, 50 milioiko eskaera batetik 30 milioira jeistea. Hori lehenik eta behin, ez gaude batere asetuta honekin, iruditzen zaigu tragedia badela, Euskaldunok, herritarrok 30 milioi euro ordaindu behar izatea, Gipuzkoa, Araba eta Bizkaiko herritarrok 30 milioi euro ordaindu behar izatea, zer eta ez legezko laguntza batzuk bideratu zirela hainbat enpresei lehiakortasunaren aurka zijoazenak, eta gainera, Europatik esan zenean horiek ez zirela legezkoak arduradun instituzionalek, instituzioetan orduan zeuden arduradunek nolabait ere jarrera trampati bat, tramposo bat eduki izana, eta pentsatu izana atzeratu egiteagatik, eta jarduera negligente bat izateagatik, nolabait ere esala ondoriorik etorriko. Hori oso larria iruditzen zaigu. Iruditzen zaigu instituzioetan gaudenok Europatik sententzia bat etortzen baldin bada eta rekerimendu bat egiten baldin bada eta esaten baldin bazaigu aizue laguntza hauek ez dira legalak eta berreskuratu egin behar dira, horiek berreskuratu egin behar zirela momentuan eta ezela luzatu behar 2011 arte, horren ondorioz izan baita Europak zigorrau esartzeko hartu duen erabakia, sententzian bertan garbi usten du isuna jartzearen tanto alzadoren motivazioa hain zuzen ere hori dela, ez jaso izana, eta beraz eguneko isunak dira. Hau da, luzapenaren ondoriozko isun batetaz hitz egiten ari gara. Instituzioek zuzenean izan duten jarrera arduragabe batetaz hitz egiten ari gara. Uste dugu larria dela, eta uste dugu, olakoak berriro gertatu ez daitezen ardurak egon beharko liratekela, eta arduradunek ere, euren ardurak erakutsi beharko lituzketela. Momentu honetan hori, Euskal Herritarrentzat berri oso txarra, egia da, 50-etik 30-era jaitsiera bat dela, baina hori ez dela inolako kontsolamendua, eta larria dela herritarrok ordaindu behar izatea, hainbat arduradun instituzionalen jarrera axolagabea.